Kaixo, gaur, Ane Torrado López elkarrizketatuko dugu. 29 urte ditu eta gaur egun Gasteizen bizi da. Matematika saria da eta enpresa zientzian diplomatura dauka. Orain galdera batzuk egingo dizkizu. Orain Gasteizen bizi zara, baina hango zara? Ez, Gasteizen orain dela urte bete bizi naizela, baina nik berez Bizkaiko herri txiki batekoa naiz. Berriz du izena eta Duragaldean dago. Nolako herria da berriz? Esan dudan bezala, ez da oso handia, 5.000 habitante biztanle izango ditu. Denok ezagutzen gara, oso txikia da, nahiko oso txiki ez osaturik dago, badago herria eta gero baserri aldeak ere badaude, eta nahiko polita, Anboto eta mendiak ikusten dira, eta oso polita. Zer euskara mota egiten da, Bizkaitarra egiten dugu, nahiko ezberdina, batueratik, baina, pentsatzen dut nahiko ulerkorra, Esan aldi diguzu hitz batzuk adibidez amona edo aitona, nola esaten den? Amona nik esaten dut mama, ez da asko aldatzen. Aitona nik aitit esaten dut, edo aikike. Gero hitz berezi batzuk, adibidez lanera noa ez dugu esaten dugu biherrera noa, edo biherrera zoaz, biherra da lana. Nahi dut, gure dut. Non ikasi zenuen euskalki hori, etxean, lagunekin? Nire horren nahiko berezia izan zen, ze nire gurasoak ez dira hemen jaio eta beraz ez dakit euskaraz hitz egiten. Nik betidanik D ereduan egon naiz, eta nire lagunak oso euskaldunak izan dira. Beraz, nik esan aldot nire euskalkia kaletik datorrela, kalean entzun dudana izan delako. Euskaraz gain zer beste hizkuntza menperatzen dituzu? Euskaraz gain gaztelera, noski, eta gero ingelesa zerbait esan dezaket. Kanpoan egon nintzen, denbora 8 hilabetez, Australiara joan nintzen, eta bertan ingelesa ikastera egon nintzen eskola baten. Lehen esan dugun bezala, matematika gustoko duzu. Ekonomia irakastea gustatuko litzaizuke edo horrela gustora zaude? Esan duzun bezala, ni ekonomiako irakaslea naiz, ekonomia ematen egon naiz, eta aurten matematika irakastea kuriositatea nuen, eta egia esan nahiko gustora nago. Ez dut nahiago ez matematika ez ekonomia, biak ditut gustoko. Orain zuri buruz hitz egingo dugu, zeintzuk dira zure zaletasun gustokoenak? Esan aldot bi ditu dela, bat ilegei egitea da, nahiko txon joaten naiz eta azkenengo aldio honetan denborarik ez izan, eta bestea eskiatzen joatea da, eskiatzena. Txikitan ikaslean ona zinen gustatzen zitzaigun ikastea? Egia esan beti zen naiz ikasle oso ona, nota nahiko onak atera ditut beti. Zein da zure esperientzia eskolan? Eskolan irakasle gisa egin duzu? Nahiko berria naiz, ni banketxe batean egon naiz lanean, 2 urtez. Eta pasadan urtean irakasle gisa aritzeko mastera egin nuen, eta aurten hasi naiz, lehenengo beste eskola batean egon naiz, eta orain Lizarran nago zuekin. Mila esker etortzeagatik eta ea beste batean etortzen zaren. Zuei, eskerrik asko.